Ni mutikoan nintzanean, ez dakit, 5-6 urtekin, nire aitxari asko gustatzeako boletea etxia. Eta joaten zan, txarixan zegoan merendero bat, zan Asolaberri. Da kasualitatea zan, honen aitzitxana. Ja, ninginan gu lagunak. Eta han hasi nintzen bolia eskuan hartzen da, jolasten da. Orduan txigezetu neban. Beratzi urte arte, han bizitzen egon nintzani. Da, han beti boletan, jentiak igote zen, honen aitxa, eta beste kuadrilla handi bat, zian fijo. Asteburuetan, bazkaltzera edo zerbeza batzuk eratera, da boletan etxera. Da boletan etxera, eta danok etxe ziren boletan. Orduan, antxe jaio, eta ikasi eta ibili. Zeria. Gero honek, bajatu zirean kalera, eta honen aitxak, saldu jeban. Lehenengo, 1972an, gu bizitzera kalera etorri ginen. Orduan egin zen soziedadian. Sociedad Deportiva Blos Asolaberri. Egin zen, han baserrixan. Kendu zen kortia eta bondu zen hanbeko asuntu guztia, da soziedadia. Da orduan jentia segite zeban ara joaten. Normal, lehen merendero bezala eta gero soziedade bezala. Da gero, hemen egin zanean, 1978an, saldu izeben. Saldu izeben baserrixa, beko partia, gero isu euk izeban uesabari. Ose, 1978ra, egon zan, han, soziadia. Eta gero, hemen dia izan. Gero, hemen fundu zen. Bai. Hasieratik. Bueno, eske oin desberdina da. Oin, bolatok izan, por ejemplo, hemen, domeketan da batzuetan eitzen da, baina orduan eitzen zen, zapatu domeketan, tirada mordua boletan, eta boletan jente pilo egoten zen. Ni goroten naiz mutikoan eitzen da, 20 lagunetek gora ibiltzen zirean boletan. Da, jota zua, guztia. Da nungo jendia zen, eibarkua o inguru? Geixenak eibarkua, gero kanpotik hanbe batzuek etortze zirean, baina geixenak soziadeko jentia, eta batzu esirian sozioa, baina amigo baserritako jentia betortzen zan boletara, eta holan izaten zan, hemen pasatzen genduan guk eguna. Bueno, hemen sozialian bertan, bai, haurak sozioak ezeken, da oin be, bai, txapelketa bezala, baina aurren artean. Egoten dira kanpeonato desberdinak eta punto batzuk apuntatzen da hori agutzen dabe. Lehia be egoten da. Baina, karo, hon tiratzen dago gehiago, kanpeonatuak dagoenean da, herri desberdinetatik alkartzen garaz, eta bastante jente joaten garaz. Oinbe puntazio hori beru aten da, baina jente gitxia da. Gazterizia ez da mogitzen, beste modu baten bizi dira. Orduan gitxia goitzen du, boletan. Por ejemplo, ni hasi nintzanean Asolaberrin, gogoratzen naiz, honen aitzitxa. Beti egoten zen, umiak guzti banean, beti joaten zen umien gana, eta venga, bolia holan hartu, ez dakiz ez, eta gero, nire aitxape bai. Eta gero, bertako jentiape bai, hori holan ez dakiz ez, eta joaten zaraz gero, ikasten zau fijauitzen zara, zein botatzen daben bolia zeratara, eta denporiak egin zoiaz ikasten. Eta gero, orduan garaian, hemen itzen da, boletan itzen danean, handikan buelta duen da bolia. Jan batek egon biado. Hori zan, orduan garaian gure lana.
Han egotia. Bai, han egotia. Bolia bueltatzen. Gu bota dugu milaka bola handikan. Da gogoratzen naiz orduan garaian, pagatze eskuen igual pesetatxo bato, eta gero arekin eroste genduan txapia tiradan botatzeko. Eta gero hasi ginen, tirada nozien pinean ateratzen, eta bolantzi, joan ginen engantzatzen. Naztatzen. Bueno, gu igual txambarra garaz, Igual, botaeria igual... Veterano hau da, serian. Botaeria diferentia hua dakagu, baina... Igual txambarri biltzen garaz. Oinbe kanpenatuan gabiz, da... azkeneko tirada gelditzen da txirro baten diferentzia dakagu bizun artean. O hiru, ez dakiz eman, nire dakaz 27 da, nire dakaz 24. Gero bolatok izan egoten dira. Batzutan indar gehiago enbonbia da, beste batzutan indar gutxiokin. Bolatoki guztia dira diferentia. Da bolia da berdina. Txapelketarako orduan, bolatoki baten ez da konportatzen, Era berdinera. Beste bolatoki baten moduan. Nik uste dut, azkenek urtietan, pizkat, bolatoki zua bihauak ustetzen dauz. Bai, Daneti dago, baina, bueno. Gu gaztia ginean, joatik ginean hortizian, kanpenatuan, bolatokiak normalian asko zailagoa zirian. Osea, ipinimia zenduan intentzio gehiago, indar gehiagoekin, da horregaitik guk ikasi dugu indarrakin da botatzen, baina suabe botatzen dugu. Eta hon, dauz, gehiago, bolatoki suabiagoak indartsua baino. Da horre igartzen da desberdintasuna, da bakoitza badaka bere era jokatzeko. Bueno, gauza rarua, ez? Urduritasuna sentitzen dut nizu zer, baina ez da hori oso nervioso, baina... Nina desiatzen etortzeko eta, haber, usten dut ondo paseuko dugula eta ez dakit merezi dugu, baina, tokau jaku. Lehen gure aitaribe ietzen, eta, oin azkenean, beste gunean egon nintzen pentsatzen zen nintzen. Pasau dira 24 urte, nire aitari ietzen eta behira, tokau jatan nire be. Da hor nire be, igual txambar.